Ipuin hau asteazun gertatu zen. Nire amaren baserken, nire ama asteazukoa zen. Eta nire amaren baserri asteazu sarreran dago, errekaren ondoan. Eta handik erreka jarraituta eta gero goraxeago dago lanbitegi deitzen dioten baserria. Eta nire amona zenak esaten zuen ezagutu zuela hango aitona, pentsatuz zenbat urte izango dian, pila bat. Eta hango aitonak esaten omen zuen beak lamiak ikusi zituela. Lanbitegi, lamiategi baserrian, lamiak ibiliko ziren, hango errekan. Eta orduan, esaten zuen oso ondo konpontzen zela lamiekin, eta mamia ematen zela, gazta, eta gainera bertsoak ere kantatzen zizkila, izugarri gustatzen zitzaiela bertsoak kantatzea, lamiei, eta Pello Errotaren laguna zen, hango aitona, eta orduan bertsotan zehoze ikasia, eta hantxe, lamiekin ondo konpontzen zela, hoi bai, esaten zuen, oso langilea zirela, behai konpondu ziotela, etxe ordea, berri ikusten, eta lamiek egin ziotela. Baina kontu zibili behar, ez azarret arazi lamiak, oso indartsua dira eta kontuz lamiekin, baina bestela, honean, zoragarria dira, esaten zuen. Haitzen zuen amona, baina gure amona gaztia, ezkondu berria, baserrira, eta beak inoiz ez zuen ikusi lamiek, eta aitona kontatzen ditun gauzak, pentsatzen horko aitona kontatzen ditun gauzak. Eta hantxe ezkon berria umetxo bat izan zuen, gure amonak, eta alaba umetxoa azten ari zen, eta bagizu umetxoak lana asko ematen du, baserrian ere lana asko, eta hola goiz batean, oendikan ilunpetan, laurak edo ze izango ziren, esnatu zen amona, hola, eta zelan pila dagoen, gaur, arropa pila bat garbitzeko, eta aitona zurrungaka, eta honekin beharko dut, eta hola, aitonari egin da, umea zaindu, eta aitonak. Nire amona ondia zen, bat, 84 ustetzula, hola, altua, eta aizkoran da ibiltzen zen, segan da, hola, emakume indartsua zen. Hartuzun saskika, arropa eta maindire, eta hola, bizkarrian, arrez, eta baserritik errekara, garai hartan baserrietan ez zegoen urik eta argirik ere ez. Eta orduan jaitsi zen ilunpetan, errekan harri bat zeukaten, arlauza bat, eta harriko aiten hasi zen, hola, garbitzen, raka, arropa. Bere indarraken, estututa, erdile hor uste zituen, uraken duta harki. Eta hola, saskia bete zuenian, etxerako asmotan zehola, errekaren bestaldean, ikusi dola, irudi bat, neska bat ematen zuen, eta hola izala bai, horrazten aizan, baina hola izala, eta halako batean, neska gaztear ondia gura ere, hor ereke ditu begiak, eta argi urdin bat, atera omen zitzaion begietatik. Eta gure amona harrituta, eta neska gure amonai begira harrituta, hola alkarri begira, eta lamia hura etzen konturatu une hartan eguzki printza bat agertu zela mendien atzetik, eta begietan izugarrizko mina intzion. Lamiak gauekoak dira, eta orduan argiak mina egiten. Hola intzun, eta bere biziko jauzi egin omentzun, Kristo, saltua eta urazpin desagertu omentzan. Eta entzun omentzun amonak, kling, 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 kling. Zertzan hoi. Eta eskalapoinak kendu, egurrezko oinetakoak erabiltzen zituen, haiek kendu eta plas, pasatu zen errekan bestaldera, hasi zen miatzen, eta urrezko horrazi zoragarri bat. Moinoa erabiltzen zuen gure amonak, eta moinoa askatu, hola, eta hasi zen horraztena. Ai, ze goxoa, 10 minutu
Horraztu eta horraztu, izugarrizko plazera ematen zion horrazteak, errelaxatu egiten zen gustora. Aita. Gero jaso zuen, moñoa bildu, eta itzuli zen etxera. Aitonak gosaria prestatua zeukan, umean arrestitia behartzula, hola bezuan da, joan zen amona eta hartu zuen da umea ititia eman zion. Eta ibili zen basarriko lanetan, gure amona, besteakin batera, eta tarteka, esaten zuen, umea ititia ematera noa. Normalian besteen aurrean ematen zion, baina egun hartan, desagertu egiten zen, zuaitz baten atzera edo horma baten atzera, eta jartzen zuen umea titian atera. Horrazia, askatu moinat, ze goxoa. Horrela, egunean zehar, 5 o 6 aldiz, titia ematen zion bakoitzean, edo gehiagotan, egin zuen hori, eta gustura, jaso ondo, bere horrazia. Eta, ohera joan ziren, eta gauerdi aldera, horren zuntu, dombo, izugarrizko ate hotza. Zan atxon esan dut. Eta amonak bere beso luzeekin lepotikola bildu zion besoa, eta berak pentsatzen zuen, ze izango goten zen, baina atxonago, xiltasuna, zan ezerre. Berez elo hartu zuten. Goizean, egun hartan atxona jekitzen aurrena, eta gosaria prestatu behar dut, eta behi jana eman beharra dugu, aurrena hori egingo dut. Eta hartu zuen, sardea eta ireki zuen kanpoko atea, kanka beriziko kopetuko, koskorra atera zitzaion, harriak atearen kontra. Zerek egin ote du hau? Etxeko guztiei deika hasi zen, sabak eta danak esnatu zituen, gure amona ere bai, amona gaztetxoa, eta joan zen amona umia eskoan zuela, eta ze pasada hemen, zein izan otea, eta euskalo, esaten zuen amonak, euskalo, harriak kendu ibili ziren. Amonak esku batekin egiten zuen, bestian ume, bere besoluzioekin, harriak kendu. Eta horrela gozaldu zuten da, eta pasatu zitzein sustoa, eta amona, gero eguneko lanetan, amona desagertu egiten zen tarteka. Umea ititia ematera noa, danak harrituta. Ze goxoa. Horrela. Gauerdi iritsi zen da berriro. Tombo, aitonak. Jaikitzen hasita amonak heldu fuerte. Ez da zer, ikusten. Berriz ere, lo hartu zuten. Goizean, jaikitzen aitona berriz ere aurrena, bere koskorra oanik hemen zaukan, kontu zibilizan atea zabaltzerakoan, ura harripila. Basarriaren horma pixka bat hola muitu, gainera ikusaigu, eta bestaldea joan zen, zabaldu zuen lehioa, eta hasi zen, lagundu, larri gaudela. Eta asteasuko jende gehiena etorri zen laguntzera, lanak korrika zeot pasatzeote da basarri hortan, eta harripila ikusi zuten, baina zeinik egin edizue, holako kaltia, ia etxia bota zuten, eta ez dakigu, zein izango zen, eta amonak, auskalo zein izan, jende guztia harriak entzen, amonare bai eskubakarken, harriak endu, dana txukundu zuten, gosaria eman ziren jendeari, intxaurrak, azta sagardo atera zuten, da eskarrik asko laguntzagatik, ez da zer holakoa inbiartzaio alkarri, eta esaten zuen jendeak, zein izan ote da, eta horrela joan zen jendea. Eta horrela pasazuten, egun osoa, berriz ere lanian, amona tarteka, umeari titia ematera noa. Ze goxoa horrela Iritsi da berriz ere gauerdia. Berriz ere dombo. Horrengo honetan, atxona espabilatu, jaiki zen da. Amonak, torri. Ez, bera, harri gehiago jartzen badute, etxea gainera etorriko zaigu, eta hemen hilko gera, zu, ni, umea, osabak, danak hilko gera hemen, eta jatia zabaldu beharra da. Bai, arrazoi dezu esatzen, bai, arriskutsua da. Hartu zuen umea, beso batean, argirik etzegonez,
piztu zuten kandela bat, argizari bat, eta jaitsi ziren sarrerara, eta ordan amonak hartuta, ekizun atea. Eta han agertu zen lamia handi bat, begietatik zu urdina zeriola, baina izugarrizko zua, eta ahoarekin itzen zuen, mor, izugarrizko beldurra eragiten zuen, hotza, ahoarekin, mor, eta aitona, dardarkata, amonare, eta alako batean aitonak, baina, ze behar dezu, ze pasatzen zaizuta? Ibarrazpiko etxeko Andrea, eman nire horrazia. Ze horrazia, aitonak, hau, oaindik anetzen eman nahi. Emakumea, eman jozu horrazia, bestela hilku gehala danak hemen, eman jozu da. Emango jot, lasai. Eman zion, eta lamiak, hasi zen horrazten, kopeta lehundu zitzaion begietako sua argi urdingo eso bihurtu, eta ahoko murmurura asperen bihurtu zitzaion. Eta horrela segontzen ordu bat edo 20 minutu, ze gaizki pasatedan, 3 egun horraztu gabe, oso gogorra da lamia batentzat. Eta halako batean jala saitu zen, jaso zuen horrazia, eta esan zion aitzunak, ja ondo altzaude bain da. Bai, oso ondo, hau lasaitu hartu dana, oso ondo nago. Baina, bakizu ordu txikiak dira, eta logalea daukagu, eta ohera joan nahi genuketa. Nik 3 egun hola pasata, hola xeutzeko duta. Bueno, zer nahi duzu, zerbait jateko edo, jatea gustatzen zaizu du. Asko gustatzen zait jatea. Bueno, gazta bat ekarriko izut. Karri zion gazta handi bat. Eta lamiak hartu, bi eskoekin, 2 zati egin, eta barrura, atxon harritutat. Ogi bat ekarriko izut, bai, ogi jara gustatzen zait. Eta ekarri do, basarriko ogi handi bat. Rabizati egin, barrura. Hala, intxaur batzuk eta, intxaurrak ere guztua jatetuenek, ekarri do, saskitxo bat ola intxaurrakin, azal eta guzti barrura. Eta sagardua gustatuko zaizuta. Bai, ekarri zion, botila bat eta motorratik, dana barrura. Eta mamia ere baukau, biraz. Hoi da, nahi gehien gustatzen zaidana mamia. Ekarko izut, hola, kaiko handi bat ekar zion. Eta lamiak eskuakin, dana ustu. Eta halako batean, bapo, ze janari goxua mandia zuen. Atxonak, pentsatu zuen eskerrak, beste gehiagoz neukan ezer. Eta, bueno, eta bain guztua zaudet, bai, oso guztua, ze goxua zegoen da. Bueno, bain ordu txikiak dira eta ohera joan nahi genuketa. Lamiak. Baina, dana eman dizugu, bira gure gauzarik goxonak eman dizkitzugu. Behartxoa gera, bira, ze zarpail. Guk ez daukagu hemen gauza hondirik, baserrian da. Bai. Umetxo hori. Bueno, gure ama, eman izta jarri zen hola umei, eta ukaila hola borrokarako prestamonan, eta emango umea ez da pentsatu di, borroka ingoet. Eta aitona berriz pentsako randa. Baina umea ematen ez badiogu, harri gehiago jarri, etxea gainera etorri, umea hilko da, zu hilko zera, ni hilko naiz, osabak hilko dira. Hemen, umea eman behar. Gainera esaten du, lamitegiko atxonak esaten du, oso ondo tratatzen dituztela umeak, lamiek. Eta, egunen batean, aspertuko da, eta ekarriko digu bueltan. Bueno, emango diopa. Eta kandela hartu zuen esko batean, umea bestian, eta hola itzala egin zuen. Eta lamiak oso bizkorra dira, etxeak egiten, arrizko zubi edarrak egiten, elizak ere egin omen dituzte,
baina, hola, sentimentu kontuetan da igual, tontoin xamarrak igual. Eta orduan juntzan, horrela amona, eta itzala jarri zion parean lamiari, eta esan zion, tori umea hartu. Eta lamiak zer egingo eta itzalari heldu. Eta itzalarekin korrika batean horra bitu da. Eginez, ernion gora desagertu mintzen, eta gehiago ez omen zuten ikusi lamina hura. Nik ezagutu nuen, umetxo hura izan zen nire osaba Xabino. Eta nire osaba Xabinok ez zeukan itzalik. Batez ere horrela, eguzkiak zuzen, buti bera jotzen zionean, nik ez nion itzalik ikusten behintzat.